Kaixo, Ramon Aguirre naiz, eta txiste bat kontatuko izuet. Oso txiste ona. Sartu da tximua tabernan, eta esan dio tabernari egin. Aizu, baldaukazue bananarik, eta tabernariak ez hemen ez dakogu bananarik. Tximuak, orduan ez daukazue bananarik. Tabernariak ez, esan dizut, ez, hemen ez dakogu bananarik. Ja, tximuak, berriz ere. Bananarik ez, beraz. Tabernari da, asortzen hasita. Ezo, behin da berriz esan dizut, ez dauka, eza, behin berriz, bananak eskatzen baizkiazu, mina atera eta barran hiltzatuko izut. Eta orduan tximuak. Eta bananarik... ah, ez. Saltu indet. Saltu indez, bai, saldi pare bat jan ditut, bai. Bai, tabernari esate jo, tabernari osarre, oso. Mina aterako, berriz eskatzen bizkietzu bananak, mina aterako izut, eta barran hiltzatu egingo izut. Eta, orduan tximuak, baina, hiltzerik bat duzu, ba? Eta, tabernari, ez. Eta bananaik? Saltu indez. Saltu txik, bai. Txistea. Beste bat. Hau txiste motza. Txiste, netzako onena, txiste motzak onenak. Nola duzu izena? Xavier. Eta zer gehiago? Er. Ez. Ez da. Ez da izen oso ez da esan behar, ez Xavier, ez Xabi, lemizio buskal gerri, Xabi, er, beste da, Xavier, er, ez da ondo ustartzen, ez, Xabi, er, ze, nola duzu izena, Xabi, ze gehiago, er, hor da, txiste, absurdu, txiste, motza, oso, ez da, onera, txiste, beste txiste bat, haure motza, Tolosako tren geltokian. Markatu, ze ordutan aterako da 7:00 eta 8:00 trena? 8:00 eta 10:00. Bai, za. Arrobatu ze. 7:00 eta 8:00 trena. 7:00 eta 8:00 eta 8:00 atea barko luke ez. Bueno, normalian pixka eta atzeatuko balitze, 5 minutu, 8 minutu, 7:00 eta 8:00, 7:00 eta 8:00. Baina, nun egon da guain arte, 8:00 eta 10:00, 7:00 eta 8:00 trena. Bertzen, absurdua, denbora. Eta gainina, tipua, tren geltokiko tipuak ez, bat esplikazio egin gabe, 8:00. Zer dutan? 8:00 eta 10:00. Baina, txiste, absurdua. Eta, bueno, hau ere zea hemendik atebert, Kike Amunarri zen txorakikeriak. Hemen, txiste, zora harri pila bada. Hemen. Eta, ba, gero, kontatzen jakin behar. Bueno, hori praktikagin ikasi egiten da.